esaldia bazeukat, gure harriak leio eta kabi. Niretzako harria hori xedek, leio eta kabi. Leioa zer dek, ba, iretokitik mundua ikusteko modu bat. Ni harriak eman zizkiak gauza asko, aukera asko, eta baita ere babesa, eta hori du kabia, ez? Ni harriak, ni nire saio bat egitean, nire harriekin noanean, babestu desentitzen hau. Eta gero, ba, bueno, noski, hogei urte nituanean, edo oan laiztera irori urtera arrimatzen ari naizenean, ba, gauza beste modu batera ikusten dituk, ez? Beren beste modu batera ikusten dituk, baina nola baitiko borobik horren bueltan, beti egea toki berean dagoela, ez? Ik erdia hemen baldin baduk eta hemen edo, horreon edo, beste toki baten egon, beste ikuspegi bat izango du, baina behintzat giro berdintxuan.